Bueno, epaimahaiak hartu du bere erabakia, eta lehenengo 3 postuetan gelditu diren izenak bikotean izenak soilik esango ditugu. Beraz, igo daitezela jo duten ordenian, laugarren eta 5. postuan geratu diren bi bikoteak. Andoni Orosagasti eta Uxok Erejeta eta Ider eta Lier Nitolosa. Hirugarren saria, 123,5 puntukin, Eneko Arbeo eta Mireia Ibabentzat. Bigarren saria, 126,5 puntukin, Maria Laza eta Neritza Olestia. Ta txapeldunak 126,8 puntukin, Aitor Uzkudun eta Naira Urresti.